Beno, oraingoan Eleni daukagu gurekin, Saharako Lagunen Nafarroako elkartean parte hartzen du eta bere esperientzia pertsonala kontatzera dator. Arratsaldeon Eleni, zer moduz? Ongi, ongi. Ja uda pasata, ja irailean gaude eta pixkat ere uda positiboa izan dela esango zenuke? Bai, uda beti positiboa dira, oporra dira, eguraldi ona da eta, bueno, umekin ere oso ongi. Zuk ere, esperientzia pertsonala kontatzera zatoz, izan ere, uda honetan, Saharako pare bat hartatu dituzu, ezta? Bai, Saharako kanpamentutan bere Sahara beste bada, lurralde okupatu bada gaur egun, baina Saharako kanpamentutan dauden bi aurra hartu ditut aurten ere etxean, bai. Eta kontigo ze pixka bat nola funtzionatzen du elkarreto honek, zu familia bezala, bertan parte hartzen duzu, aurrak hartzen baina, nolakoa da funtzionamendua? ANAS da Nafarroako elkarte bat eta da Saharako laguna, ez? Orduan bera arduratzen da aurrak ekartzeaz, ekartzearen ardura guztia. Papeleoa, pasaporteak, konsoladuk, bidaia bera eta gero baita ere familiak bilatzea, topatzea, ume hauek basamertu gogor hartatik ateratzeko. Orokorrean hainbat familiak osatzen duzute elkarte hau edo bertan parte hartzen duzute, ezta? Bai, famili, aurten ehundik gora uste dut aurre etorri direla. Orduan, klaro, familiak asko behar dira. Nire kasuan bi aur hartu ditut, baina familia gehienak aur bat hartzen dute. Orduan, beraz, ja 80 piko edo ja 100 familia gara bai, aurtengo da. Eta Saharatik etorritako aurrak orokorrean hartzen dituzute, ezta, azken finean? Bai, ANASen bide Saharako aurrak. Gero badaude beste elkarte batzu, beste leku batzutako aurrak ekartzen dituena, baina gu ANASen bide Saharakoak bakarrak hartzen ditugu, bai. Eta nork parte hartu dezake prozesu honetan, familia... Bai, edo zein familik hartu dezake, ez do zergaitik izan behar famili tradizionala, baizik eta izan diteke, aurrak dituen familia, aurrak ez dituen familiak, aiton amonak izan dezake, amona famili monoparentalak, aurri gabekoak, zabalik dago, importantea da umeak. Udara gogorra hartatik, zen kanpamentutan kontutan izan behar da izugarrizko beroa egiten duela orain, 55 gradutik gora normala daudan, eta gero ume hauei ere ematen diegun zaintza, mediku zaintza, errebizioak, elikadura, orduan hori edozeinek eman dezak eta gero maitasuna ere, bai, noski. Noski. Zuretzat ez da lehen aldia aurrak jartzen dituzuna, ez da? Ez, duela 20 urte doia hasi nitzenik aurrak hartzen intermitente, ez dut urtero hartu, baina urte askotan eta ume asko izan ditut, asko errepikatu dituzte 2 eta 3 urtez, ume berdinek etxean, eta beste batzuk behin urte bat euki eta hor eta hori, baina bai 20 urte daramago hartzen. Eta nola animatu zinen hasiera batean bertan parte hartzera? Pues bueno, kasualitatez, ni Saharako gatazka ezagutzen nuen pixka bat, interes personalan gaitik, ez? Baina gero ja herrian hasi ziren kanpaina bat egin behar dugu aurrak ekartzeko, ni Leitzetik nator, eta urte hartan, lehendabiziko urte hartan, Leitzen 20 aur Saharaui ekarri genitun. Izan zen izugarrizko revoluzio bat, herrian, herri txiki batean 20 aur. Gaur egun, hori asko jetxi da, eta aurten 3 famili besteik ez gara animatu. Baina ere, urte hauetan zehar ikusi duzu bezala, familia desberdinek hartu izan dituzte horrak, ez da? Batez ere Leitzan, baina batez ere Nafarro osoko... Bai, ez. Nafarran nik uste dut Nafarroko gizarteko songi erantzuten duela, familiako songi erantzuten duela, eta ume asko etortzen dira gurera. Orduan bai, nik uste dut alde hortatik positiboa. Gero, nik ezakit ematen den, nik herrikoa dakit, baina igual bai erortzen nahi pixka bat ere, eroso, hau oporrak nahi ditugu gure kaxa, gure umekin, eta beti kanpoko aur bat hartzea da, lan estra bat, ardura estra bat. Orduan, alde hortatik ez dakit ez ote den pixka bat jesten elkartasuna eta hori bai, baina hori horrela da eta ez dakit buelta eman diezaiok egun.
Ikusiko da. Lare urtero egiten den kanpaina da hau, ezta? Bai, urtero. Urtero ja, guain hasiko da irailean, bueno, guk izan ditugun, etxean eduki ditugun aurren familiarrak edo beraiek eskatzeko guain, eta gero ja udaberrin ez lehenago, ja kurso urte hasierakin edo jazten da baita ere, bueno, pues gure artean ezagutzen dugun jendea, kanpainak egiten, edo herritan kartela jarri, guraso elkartekin hitz egin, zen beti familia beharrezkoak dira, beharra dago bai. Aurten uste dut, uztaila hasieran etorri zirela ona horrak, ezta? Bai, hasieran ekainaren 26an etortzeko ziren, gero arazo administratiboa zirela, pasaportea, konsula dukinda, azkenean San Fermin puri-purian geundela, irailak behatzean, uztailak behatzean iritsi ziren. Eta hasierako momentu horiek, ona etortzean, dena ikustean, nola bizitzen dute urduritasunarekin? Bai, kuriosa da, adibidez nik aurten izan ditudan bineskak ez ziren sekulen kanpamentuetatik atera. Orduan, hasieran ur txorrotak, igogailuk, bizikletak, dena berrie da, orduan bai, harridura baino gero egokitzeko izugarrizko almena dute, bere ala ohitzen dira, denetara. Kuriosidadea itzela, hundia, dena irikitzen dute, dena probatzen dute. Osgailua irikita janaria, nahiko janari izatea, ura, jogurra, fruta, bai, ongi, kuriosidadea hondikin, baina gero aldi bere ala egokitzen die, bai. Eta hau da guzti egon dira zurekin etxean, ez da? Bai. Zer motatako gauzak egin dituzue beraiekin? Bueno, eguneroko gauzak hasiera batean, herrian atera piztinara, beraiek ere esango lukete piztina, gero hondartzara ere joan gara, eskursio batzuk egin ditugu, Iruñera etorri, eta gero denbora ematen digu baita ere mediku errebizio guztiak egiten digu, hortzak, begiak, azterketa orokorrak, behar baldin badituzte betaurrekoak ere jartzen diegu, orduan, bueno, horrek niri abintza suposatzen dit Iruñera etorri behar izatea. Eta gero, eskursio, eta gero festak, herriko festak. Ongi pasa dute festetan? Oso ongi, oso barrakak, oso gustora xixe, bakilek entzierroa, eta bai oso gustora. Berekin orokorrean gazteleraz edo euskeraz hitz egiten dut? Nik aurten erabaki hartu nuen, nik denetik izan du ditut. Euskera primeran ikasi dute neska pare bat izan ditu, oso ongi. Baina haiek 3 urtez jarraian etorri ziren. Aurten hasi ginen euskeraz, kosta eginda, zen bi izatekin komunikazioan erekin zuten komunikazio murritzagoa suertatu da. Beraien artean, bla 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 bla, beraien artean orduan ez dute beharra inbesten erekin. Eta niretzat hori, pixko eta atzera izan da niretzat. Askoz gutxiago ikasi dute. Euskeraz moldatzen dire gauza arruntak, agurrak, ulertzen dute oinarrizkoa. Erderaz ere bai, baina aurten esaten dute, hizkuntza askoz gutxiago ikasi dute, etxean bi izan ditudalako. Eta beste familiekin, aurrak jaso dituzten familiekin ere oten zarete bilera moduan edo aktibitateak egiteko ere? Bai, Anasek berak antolatzen ditu irtera, bat adibidez Endabibar antolatzen do, eta hor aurragoak karraioaten dira eta antolatzaileak, arduradunak. Gero beste bat egiten dugu, beste ume guzik eta familik, horrelako pare bat edo egiten ditugu. Orduan herri, Nafarroan beste herritako umekin eta familiekin elkartzen gara, 2 edo 3 bai. Azkenean aurrak ere, beraien artean ere biltzeko... Berehala, bilatzen dute. Nereak Iruñera etortzen ginenean, pentsatzen zuten Iruña Sagarauiz beteta goazela. Zen beraiek Iruñera iritsi ziren, eta Sagaraui non daude? Sagaraui Nafarroan daude, baina dena ez da Iruña. Baina bai, gustatzen zaie elkartzea beraiekin, bai. Egon izan da hor egun bereziren bat, anedota kuriosaren bat egon izan den? Ez dakit, momentuz hondartzara, aurreneko aldie iritsi zenean ere neska bat oso ausarta da, hondartza ikusi zuen berak esaten zuen, berak ez. Gero bai atera zen, ez dauket horrela nahi da eta berezirik ez dut momentu gogoan.
Baina orokorrean da balorazio positiboa hartu duzu, ezta? Erabat positiboa. Lana da, ardura da, baina positiboa. Asko ematen dut ere. Ikuste ume batzuk ezagutzen nahi diela, osea, beraiek aukera ez duten zerbait, zu aukera hori albideratzen dozola, ematen dozola, jo, positiboa da bai. Eta oso ume alaiak die. Oso ume alaia, broma handikoak eta bai. Eta orain, zenbat denbora gehiago egongo dira zurekin? Irailean 8an, hau da, igande honetan, hori, bueltatuko dira ja kanpamentutara. Eta suposatzen dut, igual zaila egingo zaiela, ezta? Keba, alderantziz, oso gustora datoz, baina oso gustora bueltatzen dira. Nerea ja, badara matzate 15 egun atzeraka kontatzen, 13 egun falta dira. Atzo baten poltsa prestatu ginen ja itxita, gaur bestearena, falta diren gauza txikiak erosi, oso gustora bueltatzen dira. Oso, beraien lurre da, lurre, beraie basamertu baten zoritxarrez, bere lurraldean ez dira bizi, okupatuta dautelako, baina bere familia eta denan dute, orduan oso gustora bueltatzen dira. Eta esan duzun bezala, orain ere kanpaina berria hasiko da, zuek ere papeleoak egiten edo bilatzen, jende animatzen, ezta? Hori da, bai, eta udaberri begira gehiago. Nik animatuko nuke jendea, animatuko nuke. Eta aurrak baldin badituzu etxean ere, beste aur bat ez da ongi dago, eta umentzat ere, nire alaba oso gaztea zela hartu nun, eta 11 urtekin ja kanpamentutara joan ginen, 11 urte zituen nire alabak, eta nik uste dut horrek berak egiten dula, gure umeak ere ezitzea elkartasunean, irikita egon behar garela, ze suerte dugun jaio garen lekun jaiotzeagatik. Zuk lehen komentatu duzu, igual 20 bat urte zanamatzala aurra jasotzen. Ikusi duzu prozesu honetan, geroz eta aur gehiago etortzen direla edo denbora den arabera? Ez, nik uste Nafarroa mantentzen dela, baina orokorrean ez da Nafarroa edo Euskal Herrira edo estatu mailan, Frantziara, Italiara. Nik uste programak izena da oporrak bakean eta garai baten 10.000 umetik gora ateratzen ziren guztira eta askoz gutxiago ateratzen dira orain. Eta zer dela eta hori? Lehen aipatu duten hortan, gizarte gero eta erosogoak bizi nahi dugu, etxen sartzea orduan nik uste dut hor bai, eman behar dugula, hori dela pixka bat, erosotasuna, gizarte individualistoa gara, orduan, nik uste dut hori dela arrazoia. Eta hori ere buelta eman marko zaio, ezta? Nik uste baietz, baina hori ja norberaren hausnarketa pixki baten ondoren izango litzeke. Eta hurrengo kortxoari begira, berriz ere animetako zinateke aurra jasotzera eta ikusiko zenuke? Nik ez dakit, pentsatzen ari naiz ez ote den ere azkeneko urtea. Urte asko daramat, jubilatu naiz, aurten bai, hartu ditut, neketsua egintza izan ere baditut, beste egin behar batzuk, eta esan dut azkenekoa, baina ez da aurreneko aldi esaten dutela, azkenekoa da, eta gero berriz hartzen ditotela. Baina, bai, nik uste hori txanda egin beharko dutela, bai. Beno, Eleni, ez dakit beste zeo zer komentatu nahiko zenuken esperientzia honi buruzkoa? Ez, esperientzia ona dela, dena ez da arroxa kolorea, denetik do, konbibentziak ematen duena, umeak dira, kontutan hartu behar da, beste kultura batetik datoz, egun osoa kalean daude, orduan gu ohituta gaude, ordutegi batean, gure umeako txikitatik ez ditugu modu batera, orduan hor badago aldaketa bat, orduan gu pixka bat preste egon barka gure buru ere irikitzea hortara. Baina bai, positiboa dela, nik garbi dut. Beno, Eleni, plazer bat izan da zurekin hitz egitea, espero dugu egun hauetan zehar ere oraindik ere aprobetxatzea geratzen den denbora eta haiek ere oso ongi pasatzea hemen egondako denbora. Bai, plazer bat ere zuek. Hori, elkarrizketa eta gutxienez zabaltzea gai hau. Mi esker. Ez horregatik.